Bueno, kontentu ez, entrenamentu hona indot. Ah, bueno, fizikoki nabre joia da duan jiken paliza. Nekatu bastante egin naiz, baina, bueno, jok usta nahiko ongi ez. Lengo astean aste bete zortzi egun ja pilotik gutxu gabe ondu nintzen, eta, bueno, jok usta nahiko ongi. Eta, bueno, espero dut, ba, mendiken ian de arte, ba, pixkot, ba, uspoa mejoratzea eta tope jatzea. Bueno, paliz hartu got eta bueno, pixuz de pixkoa jetxi naiz. Baina, bueno, eskuzeik gabe, lanbeten hoian den partidu final bat importantea dugu, ni jokuz ongi nao, eta fiziko kire espero dut bai handako jaungi hotia, eta espero dut, ba, eguneko ongi nahi jatzea. Espero dut bai ez, nahiko txapelketa hona indot, oso ona, eta espero dut, ba, maile hortan nahi jatzea, zati, bakit, ba, urkari oso gorra uketera. Bueno, entrenamentu intensoa hain du, gogoakin, ba, esan dizuten bezala lanbeten bizkoa daitu nintzen hemen, baina entrenamentu honik ez nuen indagoa indiken, eta ba, gogoakin torri naiz, eta aldoten horrekin entrenatzen saiatu naiz, eta bueno, nik uste nahiko entrenamentu nahi dutela.